bigarrenik, bueno, Arantxa Tapia kontseilariak, ba, asteburu honetan emandako elkarrizketaren arira, iruditzen zaigu, bueno, ba, zerbait esan behar genukala, eta gaurko gobernu kontseiluan gaia aztertzen egon gara, elkarrizketa aztertzen egon gara, eta, bueno, argi eta garbi, iruditzen zaigu, bueno, badagoela nolabait ere estrategia bat, badagoela estrategia bat, gu gobernura iritsi ginenetik, Bilduk Gipuzkoako Foru Aldundia hartu zuenetik, zeinaren helburua, beldurra, jendartean, beldurra eta ikara, izuikara edatzea izan den, ezta? Eta, bueno, helburu horrek, ba, hasieran efektu bat izan dezakela iruditzen zaigu, baina hiru urte eta gero, nik uste dut, Gipuzkoako jendarteak oso garbi daukala, zabaldu nahi izan den beldur hori, zabaldu nahi izan diren mamu horiek, ez zutela funtsik, ez zutela arrazoirik, eta Gipuzkoak aurrera darraiela. Esan ziguten Gipuzkoa geldi egongo zala, esan ziguten Gipuzkoan turismoa jaisten ari zala, esan ziguten, bueno, ba, Gipuzkoa hekatonbera joango zala gu gobernuan bageunden, eta hiru urte beranduago normaltasuna nagusi da, eta gainera datuek ere hori esaten dute. Eta beraz, iruditzen zaigu, kontseilariak egin duen saiakera berri hau, kanpaina kutsua izateaz gain, gauden garaiotan izanik, eta larria izanik ere, kontseilari batek, bi horritako elkarrezketa batean, horri oso bat, Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta bere politikei dedikatzea, eta zein beste, bere departamentuari dagozkion gaia jorratzera, hain gai delikatuak, eta hain egunerokoan, hain presente, eta herritarrei hain beste eragiten dien gaiak, eskuartean izanik, gutaz hain beste hitz egiteak, ba, atentzioa deitu digu, eta bueno, hori esan beharra dago. Datuei dagokionez, nik uste dut gaur bertan, EPAren inkesta, enkuesta de población aktibako datuak izan ditugu, eta, bueno, hor, datuek, a ber, egoera larria da, krisi ekonomiko batean gaude, eta oraindik orain, Gipuzkoako familiak, gainontzeko lurraldeetako familiak bezala, une gogorrak pasatzen ari dira, langabezia datuak ez dira nahi genituzkenak, baina horren barruan, esan beharra daukagu, Gipuzkoako langabezi datuak eta Gipuzkoako tendentzia bat ipat, onera doala. Ondoko bi lurraldeetan, ez bezala. Eta horre gaurko datuetan, nabarmen ikusten da, urte betean, 1,26 jaitsiera izan dugu Gipuzkoan langabeziari dagokionez. Kontrara, Bizkaian, 0,28 hasi da, eta Araban, 1,18 hasi da. Eta ondoko lurraldeak baino, 5 puntu berago gaude langabezia datueri dagokionez. Hau nagusiki, Gipuzkoan politikari arduratsuak eta enpresari arduratsuak daudelako da, eta hori ere esan beharra daukagu. Kontseilariak kontrakoa zabaldu nahi baldin badu ere, Gipuzkoan enpresari arduratsuak daude. Eta larria iruditzen zaigu, industri kontseilari batek, lurralde bateko enpresariei buruz termino hoietan eta tono horretan hitz egitea, arduragabeak balira bezala hitz egitea. Datu gehiago emango dizkizuet, ze uste dut hemen iritziak baino garrantzitsuagoa direla datuak, errealitatea marrasten laguntzen digutena datuak direla. Beste datu esanguratsu bat, martxoaren 31 arteko zergabilketa datuak. Gipuzkoan 2,4 egin du gora zergabilketak, eta hori ere, ba, bueno, ekonomiaren adierazle bada, zerga erreformak, guk gobernu honek abiatutako zerga erreformak eragin duen efektu ekonomikoa izateaz gain noski, adierazle ekonomiko bat ere bada. Bizkaian kontrara, 0,5 jaitsi da zergabilketa, eta Araban 0,684 jaitsi da. Zergabilketaren jaitsiera nabarmena lehenengo hiruhileko horretan. Turismoa, beste adierazle ekonomiko bat, milioi bat turistatik gora izan ditu herrialde honek, inoizko daturik hoberena. Inoiz izan den daturik hoberena. Gipuzkoan turismoa etengabean gora eta gora. Gipuzkoa modan dago eta horrek eragin ekonomiko, inpaktu ekonomiko nabarmena dauka. Berrikuntzaren alorrean, hainbeste esaten zaigula, ekonomia gelditu nahi dugula, herrialdeko enpresekin ez dugula harremanik, Alemaniaren pare, egongo gara laster. Barne produktu gordinaren 2,71 bideratzen dugu berrikuntzara. 2,71 bideratzen dugu berrikuntzara. Ia Alemaniaren pare. EAEko datuak, orokorrean hartuko bagenitu, 2,12. Berrikuntzarekiko konpromesua, ikerketarekiko konpromesua, eta enpresek euren materialak eta politikak hobetzeko konpromesu garbia.
Eta hori guztia egiten ari gara gainera ere gizarte kohesionatu baten aldeko autu garbi eginaz. Gipuzkoa baita murrizketari gabeko lurralde bakarra eta kobertura sozial haundiena daukan lurraldea. Hori nabarmena da eta bueno, gure gobernuaren ikur eta zeinu nagusietako bat. Aurten 9,2 milioi euro gehiago bideratu ditugu politika sozialera, 113ko hazkundearekin. Zaintzaileentzat, hau da, gure herritarrek dituzten beharrak atendituko dituzten pertsona horientzat ia 900 kontratu berri egin ditugu. Lanpostuak sortu ditugu eta lanpostuak kalitatezko lanpostuak sortu ditugu. Kalitatezko lanpostuak direlako ekonomiaren berpistean lagundu dezaketen ardatz garrantzitsuenetako bat, enplegua eta enpleguaren kalitatea, zer esanik ez. Eta azken datu bat ematearen ikusteko bueno, gobernu honen funtzionamendua eta filosofia zein den, 2.400 pertsonak kobratzen dute laguntza pertsonalerako laguntza ekonomikoa Gipuzkoan. 2.400 pertsona. Laguntza hau, estatu mailan desagertzen ari den laguntza bada, Gipuzkoan mantentzearen konpromiso hartu genuen, eta gaur egun, estatu osoan laguntza honetan jasotzen denaren 185 Gipuzkoan dago. Jasotzaileen 185 Gipuzkoan dago. Beste 105 estatu guztian. Pentsa, 700.000 biztanleen artean daude, jasotzaileen 185. 2.400 pertsona. Bainontzekoak, estatu guztian zehar, beste 40 milioi pertsonen artean banatuak. Nik uste dut horiek adierazle garrantzitsua direla eta populazioaren inkestek ere hori esaten dute, hemen ez dagoela pertsonen iesik. Populazioa mantentzen dugun herrialde bakarra gara. Gipuzkoan kalitatez bizi daitekeelako gainontzeko lurraldeekin konparatuta eta beti ere frivolizatu gabe oso garbi daukagulako egoera ekonomikoa ez dela nahi genukeen bezainona. Baina hala ere, Gipuzkoako datuek ez dute alarmarako inolako zantzurik ematen. Eta beraz, horren inguruan egin daitezken irakurketak, erabat interesatuak dira. Eta horiek dira, ADEGI, Confebask eta Eusko Alderdi Jeltzaleak egiten dituzten irakurketak. Lobby horiek, Gipuzkoako Foru Aldundiaren politiken inguruan eta Gipuzkoako egoeraren inguruan egiten dituzten irakurketa interesatuak. Eta irakurketa horiek gezurtatu egin nahi ditugu. Aberastasuna handien gaineko zergaren inguruan esanak gezurtatu egin nahi ditugu. Lehenik eta behin, etzaielako, Tapia andereak esan duen bezala, enpresariei inposatzen zerga hau. Zerga honek imponitzen duena aberastasuna da. Eta aberatsak dira zerga hau ordaintzera behartuta daudenak, ez enpresariak. Eta horren barnean, esan beharra dago, enpresaren gaineko tributazioa oso txikia dela. Gipuzkoan, gogorarazi nahi dizue, zer gau aurkeztu genuenean, 7.000 pertsonetaz hitz egiten genbiltzala, eta horien gehiengo absolutuak 3.000 euro baino gutxiago ordaintzen zituen urtean zehar. Beraz, hortik estrapolatzea, hemen kapitalen fuga bat dagoela, eta enpresen fuga bat, enpresen ies bat dagoela, irakurketa faltzua eta gezurra izateaz gain, erabat interesatua dela iruditzen zaigu. Eta oso larria iruditzen zaigu kontseilari batek mota honetako adierazpenak egitea. Zer da entzun behar dugun urrengoa? Kaiman irletara joatea justifikatuko du Tapia andereak? Hemengo enpresa kaiman irletara joatea justifikatuko du Tapia andereak? Hori izango da urrengo pausua? Ze justifikatzen ari da? Hemen enpresa batzuk joaten ari direla? Ezartzen diren zergen ondorioz. Zer gertatzen da? Aberatzek ez dituztela zergak ordaindu behar? Arantxa Tapiak kudeatuko dituen diru laguntza guzti horiek politika industriala berrizteko 160%-ean hemengo zergabilketatik joaten direnak horiek guztiak banatzerakoan aberatzek ez dutela horra portatu behar? Tase kohesio sozial bilatu behar dugu. Zertaz hitz egiten ari gara? Azpiegiturak egingo ditugu, laguntzak bideratuko ditugu, eta hori guztia soldatapekoen langile xumeen lepo joan behar da? Hori da Arantxa Tapiak, ADEGIK eta Confebaskek defendatzen dutena? Hori da egin nahi dutena? Aberastasunaren gaineko zerga kentzeko kanpaina mediatiko hau abian jarri
aberatsenetan aberatsenek ordaindu ez desaten? Eta gizarte honen onura guztiak jaso ditzaten langileen lepo? Hori da? Hori da? Egin duen justifikazioa, eta oso larria iruditzen zaigu, industri kontseilari batek horrelako adierazpenak egitea. Eta azkenik, Arantxa Tapiari erantzuteko ere, bai, egia da, Garitano diputatu nagusia, Eusko Jaurlaritzara jotzen duela, hemen egoera zailan dauden enpresekin harremanak izaten ditugunean. Baina ara jotzen dugu, haiek direlako eskumena daukatenak. Haiek dira, Eusko Jaurlaritza da, industri eskumena daukana. Eta Eusko Jaurlaritzari dagokio, eskumen hori duen momentutik eta dirua duen momentutik, hori kudeatzea. Eta ez gara joaten laguntza eske. Joaten gara, dagokiona, eskatzera, galdatzera, exigitzera. Beraiei dagokielako. Beraz, irakurketa interesatu hauen aurrean, lasaitasuna, Gipuzkoarrei helarazi nahi dieguna eta transmititu nahi dieguna da lasaitasuna. Gipuzkoan gainontzeko lurraldeetan baino hobeto gaude, krisia krisi eta egoera larria izanik ere, eta hori ez da eskutatu behar berriro diot, hori horrela da, eta hori da horrela, Gipuzkoan, enpresari arduratsuak daudelako, langile arduratsuak daudelako, politikari arduratsuak daudelako, eta besteak beste, iruzur fiskalari eta elusio fiskalari aurre egiteko prestutasun eta borondate politiko guztia dagoelako. Gizarte kohesionatu bat nahi baldin badugu, gizarte aurrerakoi bat nahi baldin badugu, eta aurrera egin nahi baldin badugu, eta krisialdi honetatik atera nahi baldin badugu, guztiok batera egin behar dugulako. Gehiago daukanak gehiago emanaz, ez daukanari babes soziala emanaz, eta guztion artean egin behar dugulako. Eta horrela ulertzen ez duenak, bera jakingo du zergatik, baina gaitzala gure politikak aurrera eramaten. Eta egin dezala bere eskumenekoa dena ondo eta txukun.